Baketikeko ikastaroa, gatazken lantze etikoa. Zentzua dugunetik eriotzeraino, gatazkak ditugu bidelagun. Gizakiak berezkoak dituen gertaerak dira. Gatazkei modu eraikitzailean aurre egiteko gai ez bagara, geure bizitza korapilatu egiten da. Ikastaronen helburua geure gatazkak etikoki lantzen ikastea da. Bai geure eguneroko harremanetan sortzen direnak, baita gizarte eta politika mailan sortzen direnak ere. Ikastaroak adiskidetzeari buruzko modulua dauka. Metodologiak, hitzaldiak, solasaldiak eta lan pertsonalerako tarteak bateratzen ditu. Bakarkako lan egiteko parte hartzaileei euren bizitzako gatazka bat aukeratzeko proposatzen zaie. Benetakotasun etikoa eta pertsonala bilatzea bultzatzen du ikastaroak, geure arrazoi eta zailtasunei aurre egiteko moduan. Ikastaroa arantzazun eskaintzen da 2 formatutan, egun bakarrez edo asteburu batez. Zeure herrian egin nahi izanez gero, eska dezakezu. Informazio gehiago 943255005 telefonoan eta irubebikoitza.baketik.org webgunean.